Azkeneko asteetan eta metik beste hilabetera garbikerrek ipiniko dauz arratien herri guztietan olango garbigune mugikorrak. Honezetako direz, etxean sortzen direzen hondakin arriskutsuek botateko. Normalean honek botaten direz igorreko garbigurera bai. Honegaz, errestasuna ematen jendeari herri guztietan, horako adibidez, telefonoak, erabilitako orioak, elektrotrena txikiek eta horako kutsatzen da hori izan hondakinek, errestasuna ematen jakie hemen botateko. Hau adibidez hemen aste bi egongo da, eta gero beste herri baten, arratien oindala aste batzuk hasi zirean eta herri guztietan ipiniko da bez.